Kaixo, ni Jon Okamika naiz, Antonio ikastetxeko ikasle ohia. Eta gaur egun Okamika Tabernan ardura dut. Dakizuen bezala, Okamika Taberna familiei negozio bada eta hiru anaien artean eramaten du. Kaixo, ni Inigo Okamika naiz, Antonianoko ikasle ohia baita eta, arkitektoa naiz. Orain dela ia 10 urte aitak taberna montatu zuenean, ni laugarren mailan nengoen arkitektura ikasten, eta berarekin egin nuen proiektua, berarekin batera, eta nire lehenengo proiektua izango litzake Okamika Taberna. Eta gaur egun bulegoa daukat Donostian, baina dakizuenez familia negozioa izan da, hemen ere beti saltxan gauzetan. Nire burua Antotan gogoratzen badet, nahiko bihurria izan nintzela gogoratzen den. Berezikide batxet, baina hala ere oroitzapen oso nahi ditut lagunekin eta irakasleekin bai. Gauza asko egia esan eman dizkit Antonianok, behar bada lehenengoa azpimarratuko nukena, jakin mina edo jakiteko irrika, beti izan dut hori kuriosidade hori, eta uste dut eskolan asko garatu nuela kuriosidade puntu hori. Bestaldetik gertutasuna eta han egin nituen lagunak, oraindik kuadrillako lagun minak Antonianon ezagutu nituen, eta hori baita irakasleekin eta zarautzera gerturatzen naizenean, oso harreman gertua mantentzen dut, eta hori nik uste dut mundu guztiak edo ikastola guztiak ezin dutela esan. Hemen gaude hiru anaiarrebak, hiruro kantotarrak, eta bakoitzak bere bidea egin duen arren hiruron hasiera Antonianotan izan zen, eta hiruro gordetzen ditugu bidea hasiera honen oso oroitzapen politak. Agur!